eta ezer baino lehen, mila esker, gaurko agerraldi honetara hurbiltzeagatik. Duela 2 urte pasatxo, abiatu genuen Usurbilgo udalak eta Jakin Fundazioak Amari Torrealdai izeneko beka. Torrealdairen izena eta izana uztartuko zituen egitasmo bat abiatzeko nahiak batu gintun Usurbilek eta Euskal Herriak Torrealdairi egin ziezaioken omenaldirik onena zela sinetsita, izan ere, horixe zen bere obsesioa, transmisioa, katea ez etetea, eta pentsamendu bat eratzea herri baten zerbitzura jartzeko. Beka egitasmo honi bide emateko, lankidetza hitzarmen bat dugu Usurbilgo udalak eta Jakinek. Labur esan da, aurrez aipatutako helburuekin bat eginik, Usurbilgo udalak urtero 15.000 euro bideratzen ditu beka-deialdia egin eta ikerketatik eratorritako proiektua zabaltzeko edo divulgatzeko, eta Jakin arduratzen da bekaren kudeaketa osoaz. Maiatzan, justu lehen beka-deialditik eratorritako artxibo bilduzia argitalpena aurkeztearekin batera, egin genuen beka-deialdi honen 2. edizioaren deialdia, eta gaur hain justu, proiektuak eta ikerketa proposamenak aurkezteko eta igarota, edizio honetako irabazleen berri ematera gatoz. Gogoratzen nahi dut, beka deialdi honen gaia, Euskal Kultura Azterketa gaur izan zela. Azken batean, Jakinek berak ekarri zuen gaia, hoi bezala, nire ustez ezin hobekiago ekarria, izan ere, lasterreteko direlako, 50 urte Amari Torrealdaik bere liburugintza azterketarian jarri zuela, ideia argi bat egin liburugintza aztertuz, Euskal Kulturaren eta gizartean den egoeraz eta nolakotasunaz ondorioak atera eta horren baitako kultur politikak irudikatu eta abian jartzeko. Eta azken batean ere, iruditu zitzaigun aukera zela azterketaren eredua bera jarri genuen edizio honen oinarrian, jatorrian, eta jasotako proposamenek, iruditzen zaigu berezki erreparatu diotela ildo horri, azken batean helburua badelako etorkizuneko kultur politikak ontzea edo diseinatzea ahalbidetu dezaketelako. Torrealdak sarri esaten zuen gizatea ekitea dela, eta egiten duguna bagara behar dugula garaiko egoerak aztertu eta etorkizunerako bideak planteatu. Eta hori xegain justu beka-deialdi honen bidez arakatu arazi, aztertu arazi eta ikertu arazi nahi duguna. Kulturgintzarentzat akuilu ez ezik, aukera bat ere izateaneko genuke biharko egunari nola heldu eta ze bidetatik egin edo jarraitu aztertzeko. Kulturgintzak eta oroar Euskal Herrigintzak ezinbestekoa du hausnarketa hori etorkizunari so egiteko. Ikusten duzuenez, batzuk elkartu gara mahai honen bueltan, eta hantxe, ezkerrean ditut Lorea Agirre, Jakin Fundazioko zuzendaria, Taritza Zurmendi ere, Jakineko kidea, eta beraiek emango dituzte aurtengo beka-deialdiaren inguruko xehetasunak eta irabazleen berriak. Egun guztioi, labur, aritzek emango ditu, pixka bat xehetasunak eta nabardurak. Ni bakarrik lehenik eta behin eskerra Usurbilgo udalari, beka hau, Amari Torrealdai, foruan jaioa izan agatik, Usurbildarrak, eta beka hau sortzeko lankidetza aukera sortzeagatik, eta Usurbilekin udalarekin baditugu edo badugu beste ekimen bat ere, Jakin jardunaldiena, eta beti da erraz eta beti da emanko. Eta hori uste dute azpimarragarria dela. Esan bezala kultur ikerketak eta egitasmoak, ez bakarrik kontzientzia baita ekitea, sustatzea duxere Amari Torrealdai bekak, eta pixka bat lotuta, agurtzan esan duen bezala, Torrealdaik berak kulturgintzari, herrigintzari, Euskal Herriari egindako ekarpenaren muina hori zelako. Berak asko ikertu zuen eta asko ekin zuen eta leku askotan, ez?
Eta aipatzearren batzuk, euskalgintzaren izaera eta egituragintzan jardun zuen, liburugintzaren ikerketan jakina, euskal eragileak sustatzen eta ikertzen, zentsuraren gaia azaleratzen, euskara batua bultzatzen eta euskara batua Euskal Herri nazional baten zerbitzurako tresna gisa defendatzen, euskal kultura, kultur politika, euskalduntasunaren formulazio berriak eta garaikideak sortzen, liburutegi nazionalaren proiektua bultzatzen, gauza askotan aritu zen, bai. Beti sakon eta beti testu inguruan, bai. Etzen teoriko hutsu bat. Oso praktikara begirako ikerlari bat edo kulturgile bat izan zen, ezta beti abstrakziotik urruti xamar, eta beti berak esaten zen zela, herri batentzat, kultura batentzat eta hizkuntza batentzat lanean, bai, hori da azken helburua. Eta guk esan hori izan dugu, hori, ikerketa sustraitu bat bultzatzen zuela, ez? Eta hain zuzen, aurtengo bekaren irabazleek, edo proiektu irabazleak, bete-betean sartzen da ikerketa sustraituaren kontzeptu honetan, eta Amari Torraldai, nolabait bere bizitzan egin zuen lanaren lerro horretan eta oinarri horietan, ez? Alde horretatik, aipatu nahi dugu, esango du nork irabazi duen, Euskal Herria zuzenean, 1986, 2026, herri bat zuzenean, izeneko egitasmoa, eta Euskal Herrian arras ezagunaren Euskal Herria zuzenean jaialdiaren inguruko ikerketa izan. Herrigintza eta kulturgintzan bete-betean sartzen den egitasmoa. Egitasmo bat segurazki ikerketa ekintza baten ondorio ere badena, naiz eta batzuetan ikerketa ez den modu kontzientean egiten, baina eginak eta pentsatzea horrengo urratsak ematera eta pentsatzera eramaten zaituen horren adibide garbia da, eta zentzu horretan kulturaren bitartez herri egiteko modu baten isla edo eredu arrakastatxo bat. Jakinentzat poz handi bada, Euskal Herrian zuzeneko proiektuak irabazi izana, epaimaiak epaimaia, baina horretan bat egin dugu, elkarritz egin gabe, esan egin bat. Esan bezala lur hartzen duen proiektua da Euskalgintzan eta herrigintzan. Eta esango nuke gainera hainbat muga hausten dituela eta elkargune berriak eraikitzeko baliagarri izango dena. Proiektuak eman dezakena zarago, jakin usurbil eta Euskal Herrian zuzenean jaialdiaren artekoa. Elkargune berriak sortitzazke hala nola belaunaldi artekotasun bat lan litekelako, kulturartekotasun bat, muga gaindikotasun bat eta kulturdisziplina artekotasun bat. Beraz, bereziki kontentu daude jakinen epaimaiaren ebazpenak. Esan dakotik hasiko naiz nire, oso pozik gaudela jakinen, bai irabazleekin, eta baita bigarren edizioa nola joan den ikusita ere, lehenengoa oso potente etorri zen, eta horrek listegi oso altu guztien zuen. Eta hala ere, uste dugu bigarren edizioa oso, deialdia oso kompleto egitu zaigula. Guztira 4 proposamen jaso dira, eta gaia lehenengoa baino kokatuagoa izan da, askoz estuago jarri duen puntua, 4 proposamen jasotzeak eta jaso ditugu 4 proposamen horiek maila horretako izateak oso pozik utzi gaitu. Jarri genuen abia puntuan, Jurtzanek eta Loreak esan duten bezala, liburugintza azterketa, batez ere jarri nahi genuelako Torrealdaik zeukan intuizio hori, kultur esparru bat aztertzen badugu, kultur esparru horretatik atera daitezke ondorio esanguratsuak euskal kulturaren bilakaeraz, osasunaz eta aurrera egitea. Eta proposatzen genuen, Torrealdaik egin zuen liburugintza azterketa eredu hori berritzea, edo gaur egundik berrinterpretatzea, edo eredu horren
edo inspirazio horren muina beste kultur adierazpen esparru batzuetara eraman. Proposamen gehienek bigarren bide hori hartu dute eta etorri dira zinemagintza aztertzeko proposamenak, azken urteetako rol jokoen goraka aztertzeko proposamenak, jakintza soziolinguistikoa, pilatutako jakintza soziolinguistikoa aztertzeko proposamenak, eta musikagintza bera aztertzeko proposamenak ere, eta horrelatu den bezala azken horrek irabazi du. Guztia jotzen genituen interesgarri, atorrealdairen begirada historiko-soziologiko hori aplikatzeko, baina, bakarra operatu hartzen, eta epaimaiari jarri denion gurutze hori. Epaimaia lehenengo edizioko berbera izan da, parte hartu dute Maialen Akizuk, Eduardo Apodakak, Ibai Iztuetak eta Ainar Alasak, eta ni neu aritu naiz idazkari lanetan, eta gogoratuko dut, Loreak ere esan dut bezala, ebaluazioa itxua izan dela, hau da, epaimaiak etzekien egileak zeintzuk ziren, proposamen egileak zeintzuk ziren, proiektuak beraiek ere anonimizatuta zetozen, eta erabakitzeko modu horrekin hautatua izan da Euskal Herria zuzenean proiektu 1996-2026 herri bat zuzenean proiektua saritu zuten, eta deliberazioan atera ziren ideia batzuk ekarri ditut, zeren alde edo zein garbune ikusi zituzten epaimaikideek aipatu ahal izateko. Orduan, lehenengo aipatu zena izan zen, gaia bera oso interesgarria zela. Musikagintzaren bueltan azken aldian badagoela gogoeta bat, duela gutxi Euskadi Saria irabazi du Jon Urtzelaien lanak adibidez, Jon Urtzelai egoitzen lengurtean EHZ-etan festivalen inguruko itzaldi gogoeta parada bat eskaintzen, ikusten zen hor mamia bazegoen, eta ikusten zen baita ere proposamenak zekarren aztergaia EHZ Euskal musikagintzan, Euskal eszenan oso lagin interesgarria zela. Bai eskaintzen zuen plaza musikalagatik, baina baita plaza musikal hori egon zedin atzean zegoen lan egiteko moduagatik, antolakuntza ereduagatik, festival eredua zari garenean, ez gairako bakarrikari musikaz, ari gara ara joaten garenok zer eta nola jaten dugun. Horren bueltako gogoeta oso interesgarriak zeudela EHZ-etan, eta benetan merezizuela proiektu hori aztertzeak. Bai proiektuari begira eta bai handik atera daitezkeen ondorioei begira Euskal eszenari, Euskal musika eszenari dagokionean. Ja, bialdiz aipatu da, baina bertze esango dut, beka honen helburuetako bat bazela Atorrealdairen espiritu eragilea ikerketaren bitartez gaur egunera ekartzeko, eta horretan ere proiektuak esplizituki aipatzen zuen, ikerketa hau eragileetan EHZ-aren transmisioan, EHZ-aren antolakuntza transmisioan tresna bat izatea nahi zela. Eta orduan oso bistako editzen zen, bekaren deitzari hor bilatzen genuen eragiletza hori abiapuntutik jada bazeukala proiektuak, eta epaimaikideek ere hori azpimarratu zuten. Bolondres ibilitako jendeak egingo zuela ikerketa aipatzen zen, antolakuntzan pilatutako esperientzia, eztabaidak, aurrera begirako gogoetak aletzeko balioko zuela ikerketa honek, eta horrek guztiak argi ikusten zuen proiektuaren potentziala ikerketak ondorio teoriko batzuk ateatzeaz gain balioko zuelako beste musika esparru, musika antolatzaileentzako, EHZ-entzako ondorioak ateatzen. Eta bukatzeko, eta spoiler handi egin gabe, baita proiektuan ere badaude zabalpen bide ugari eta oso interesgarriak aipatuta, joango dira, urtea aurreratu ala beraiek azaltzen, baina oso plangintza zabala zegoela ikerketan ateratako ondorioak eta sortutako diskurtso horiek helarazteko bai barrura begira festivalean eta bai kanpoan begira, gainontzeko kulturera
eta hori ere aldeko puntu bat izan da. Orduan, guzti horrekin eta gehiagorekin, erabaki zen HZ irabazi zezala proiektua, jakin asko zuten, eta hemendik aurrera irekintzen zaigu urte-terdiko bide bat, hori bezala, lehitzaileak alboan izango garena, zuei alikita guztiak laguntzeko, eta urte-terdi hori eta gero ere jarraituko dugu seguru eta lanean. Zorionak.